your mind. Matrix garaiak ote dira hauek. Amnesty Internationalek oharra egin du argi adimen artifiziala eta garai digitalarekin desinformazioa eta gorrotoaren garaia izan daitekelako. Palestina dugu zoritxarrez horren adibide. Edo nola ere, aktualitateak bestelakorik utzi digu, nola ahaztu, ziur bat baina gehiago izan zaretela, sarri-sarri, botoiari saka eta saka, sarrerarik ez duenak bigarren aukera bat izango du, laster batean abenduan egitekoa den Fermin Muguruzaren 4 hamarkadatako ospakizun kontzertu horretara iritsi ahal izateko. Biba tu! Eta atletikeko jokalaririk izango ote da holtza gain horretan, jakina da edonola ere, bat ez dela izango. Cuando quieras. Eta bai, mikrofonoa ez dakita askatuko ote duen, udaletxeko mikrofonoarekin joango ote den Muniai jauna, baina azenolako agurra euskal aktualitatearekin ezin aspertu, ez dugu zalantzarik horretan. Aitortzen dut izan zarela ene bizitzaren onena. Eta laxen, badoala ezin izan dugu txigia, zer nahi duzu esatea. Gaurko introa, ala dator, berriz ere zuri gorri, bilu handia, aktualitatea, laster helduko digu horri, ongietorriak, kolpez-kolpe antenatikat da hau. Baina orain, maitia, lehen baino lehen, aska gaitezan. Gabon deizuela guztioi aktualitateak zenbat kontu ekarriko dizkigun, baina badakizue Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskunden ondorenaz hitz egin gabe ezin diogulaekin gaurko albistegi ezohiko honi laburbilduz. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk emaitza parekoak atera dituzte, gobernua osatzeko iniziatiba jeltzalena dela diote Sabinetxean, bide horretan Alderdi Sozialistak exigentzia maila nahiko altua du, besteak beste, itxuraz behintzat, botoetan hala izan ez bada ere, karpeta gehiago nahi dituelako eneko anduezak. Bide horretan baina, antza, Euskal Herria Bilduk paper bat jokatu omen dezake. Zein paper jokatu, hori da argi ez dagoena, azken berriek diote gainera, Eusko Alderdi Jeltzaletik Itxaso Atutxak esan diola Otegi jaunari ez duela berak aginduko kontu honetan guztian. Hori retzen berria, baina badakizue Lerroburu festa honetan, edizio digitalak, nahi izan ezkero badakizue, harakatu baten eta bestean, aurkituko dituzte ikusleek, irakurleek, iritzi bat eta beste. Gauzak honela, laburbilduz, ez dagoela gauza erabat garbi, baina gauza bat hori ederki ikusi dugu, Madril aldetik nola ikusten dute kontu guztia, ze ez dakit Alderdi Popularra oroar eskuina bat ere pozik ote datorren Euskal Herria Bilduk edota ezker soberanistak Euskal Herria aintzat hartuta honezkero, ia 1,5 milioi bozka dituela, ez da ez txantxetarako kontua, ez da fijo jauna? Yo creo que lo más importante de las elecciones vascas es que Bildu ha empatado de escaños con el Partido Nacionalista Vasco y que gracias a la alianza y el blanqueamiento del presidente Sánchez, Bildu ha conseguido algo inédito, que es ser una fuerza que puede gobernar en el País Vasco. Ba, ikusten duzu, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez duen garbi esaten, baina berdinketa egon badago, nahiz eta gobernutik joateko inolako asmorik ez izan, eta Euskal Herria Bildu bazkien nahi ez duten. Gauzak honela, Alderdi Popularrak argi dio, Sánchezena dela errua, Espainian badakizue, erru joko hori oso agerikoa dela. Zer erantzun dio Arnaldo Otegik Feijóo jaunari? Pozarren baita ere, akaso Alderdi Popularrak ez dituelako nahi bezalako bozka edo emaitzak izan estatu mailan behintzat? Que nos ve como fuerza de gobierno, es que somos una fuerza de gobierno que aspiramos también a crear un Estado. El Partido Popular está contento con sus resultados, nosotros estamos también contentos con los resultados del Partido Popular, que no deja de ser una fuerza marginal en este Parlamento, al igual que la extrema derecha de Vox, ¿no? A nosotros no nos blanquea nadie, a nosotros nos han dado el voto 350.000 personas en Araba, Guipúzcoa y Vizcaya. Aquí mayoritariamente la gente vota abertzale y vota izquierda. You could just say for historical reasons we feel uncomfortable criticizing Israel. We'll simply defer to the
consensus opinion of the EU. Okay? Hane Irazabalengana jotzeko tartea dugu orain noski baietz, ziurre kokapen argi bat emango digulako, izan ere Amnesty Internationalen txostenari emango diogu tartea, baina hasteko eta behin, isa kontuan edatu duzun bideo ekarri nahi izan dugu. Nor da protagonista? Bat baina gehiago konezkero ulertuko zuen, besteak beste jatorri judutarreko idazle bat dela. Agerikoki sionisten jardunaren aurka, eta ez da bakarra, noski, Europar Batasunen kontrakoa dirudi ere. Bai, bueno, Norman Finkelstein Amerikako Estatu Batuetako idazle eta irakasle judu bada, bere gurasoak Auschwitzetik eta Varsoviako getotik bizirik ateratzea lortu zuten eta Amerikako Estatu Batuetara emigratu, eta oso famatua da ekintzaile judu antizionista delako, eta batez ere lehen intifadaren garaian lurralde okupatuetan bizi izan zelako, eta bere esperientziaren ostean hainbat liburu idatzi zituen. Eta geroztik, orduz geroztik, oso ekintzaile sutsua izan da Amerikako Estatu Batuetan, Israelgo okupazioaren aurka eta Palestinako borrokaren alde. Eta Al Jazeera telebistari elkarrezketa bat eskaini dio, galdetu diote zer iruditzen zaion, bera, holokaustotik bizirik ateratako biktimen semea denez galdetu diote zer uste duen, zer iritzi duen Alemaniako jarreraren inguruan, eta hau izan da bere erantzuna, esan duena da, ulertzen duela nolabait erru historiko hori, baina bere ustez erru historiko hori sentituta ere alde batera Alemaniak alde batera utzi beharko lituzkela bere sentimentuak, eta egungo egoerari distantziaz begiratu eta esan begira gu ez gara gai gertatzen ari dena modu zintzoan aztertzeko, beraz nolabait utz dezagun Europako Batasunari bere lana egiten, eta guk bat egin dezagun Europako Batasunak esaten duenarekin, eta ere Europako Batasunaren jarrera esan dezagun azken aldian ere nahiko, baina ez oso argia izaten ari dela, baina, bueno. Akaso hori izan daiteke Ameriketako Estatu Batuetan ikusita, etxe zuriaren jokabidea zein den, akaso Europar Batasuna ere, bide honetik doala ere ikus dezake akaso bat baina gehiagok. Holokaustua aipatu duzu, bai. Zenbait zuri kosta egiten zaio holokaustua, genozidioa, badirudi terminoak ere, segun zein den kaltetua, erabilpen batean edo bestean eror daitezkela, eta edukia bera beste bat izan. Azken irudi hauek berreskuratuko ditugu. Aneren kontutik hartu ditugunak gainera, zoritxarrez, beste behin ere aurrak jo puntuan daudelako, eta nahita dela agerian geratzen ari den kontu bat bada, naiz eta besteak beste etxe zurien eta Europar Batasunen oraindik ere, estatu hainbatetako guruek ez ikusiaren egiten segi. It has been a horrific 48 hours, even by Gaza's standards. 17 children and 2 women, all from the same extended family, died when another Israeli airstrike flattened this building. Hane, agerikoa da, eta objektiboki baieztatu dezakeguna. Israelgo estatua aur palestinarrak akabatzen ari da. Bai, zalantzari gabe. Eta gainera aur palestinarrekin uste dute etorkizuna ere akabatzen ari direla, eta pixkat hori da helburua. Hori zen galdetu nahi genizuna. Gogorra da, irudiak ez ditugu gogornak atera nahi izan, baina hainbatetan aipatzen delako Palestina hitz egiten segitu behar dela, baina kokapen bat egiteare garrantzitsua izaten da. Benetan, Israelgo estatuaren helburutzat badira aurrak etorkizun hori nolabait sustraietik erauzteko. Benetan kapaz dira, ezta horretarako? Bai, bueno, nik uste dut heldu direla puntu batera eta hasieratik horrela izan da, ez dutela bereizketarik egiten. Beraz, bereizketarik egiten ez dutenez, haien bombardaketetan emakumeak, aurrak, gizonak, agureak denak hiltzen dira. Eta beste alde batetik, aurrak hiltzeak badakar bigarren irakurketa hori. Eta da, Palestinarren eta batez ere Gazako herritarren etorkizuna errotik zapuztu nahi izatea. Testu inguru honetan gaur albiste, azken ordutan behintzat, Amnesty Internationalek bere txostena publiko egin duenean, hainbat atal baditu, txostena irakurtzeak ere merezi duela esan genezake, bada edonola ere uztartzen diren bi lerro nagusi, batetik adimen artifizialak eta garaiok zer nolako lekuko hautzen dezaketen datorrenaren aurrean. Aurrera pentso bat, segituan etorri zegulako, akaso,
zientzia fikzioan ikusi izan ditugun gauzak gaurkora ekarri ote ditzakegu? Is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? You've been living in a dream world, Neo. As long as the Matrix exists, the human race will never be free. Hane, agian pasa egin gara, baina badakizu tarte honetan saiatzen garela ikusentzulen arreta nolabait erakartzen. Mad Maxer erabili izan dugu, uraren auzia nolabait irudikatzeko, nahiz eta neko filmen 90eroak diren, oso gaurkoak direla esan genezake. Adimen artifizialak, egiaren desitxurak eta desinformazioa, gorroto giroa, badakar edo honezkero ekarri duela zoritxarrez esan genezake. Palestinaren auzia ere adibide gisa jartzen duelako Amnesty International berak. Halako genozidio giza ondamendia ikusita, azala gogortzen ari ote zaio gure zibilizazio hori? Bai, nik uste dut, hau okupazioaren hasierako momentutik palestinarrak beti izan direla laborategiko xaguak Israelentzat. Beraz, armen industria edo teknologia berriak probatzeko eta eraginkorrak diren ala ez ikusteko, gero horiek esportatzeko eta beste herrialde batzuetara saltzeko, palestinarrak erabili dituzte. Eta orduan, Israelek beti aprobetxatu ditu, azken hamarkadetan izan diren gerra guztiak, teknologia berri horiek indarrean jartzeko eta probatzeko eta ikusteko ea funtzionatzen duten, eta gordina da, baina horrela da. Gordin aipatzen duzen bezalaxe, azken batean industria militarra izaten da, azken teknologia hori esku hartan izaten duena, eta Amnesty Internationalak akaso hortara garamatza. Gai interesgarria da, bereziki sakona eta gainera erabat zehar lerro, beraz, ziur honi buruz ere aritzeko tarte gehiago izango duzula. Hane, okerrez pagara Euskal Herrian izango zara, laster, konta iguzu. Zertara zatozte ikusi dugu eta kazetari taldea izango zaretela Bilbon bertan? Ni zuzenean ez naiz Euskal Herrira joango, zun bidez sartuko naiz, konektatuko naiz, azkenean ez daukadalako aukerarik Euskal Herrira bidaiatzeko, baina kongresu bat antolatu du Aitamarik eta Mediterraneok eta hainbat erakundeek, eta ideia da azaltzea Palestinaren aurkako genozidioaren dinamikak ulertzea, egungo egoera nola dagoen azaltzea, eta pixkat gure esperientzietatik hitz egitea, ez? Eta orduan hainbat islari egongo gara, eta ideia da, egoera bertan egon garenok, eta pixkat darazka hurbiletik ezagutzen dugunok, egoera nola ikusten dugun aztertzea eta jendeari luzaratzea. Oraindik ere zoritxarrez, giza laguntza iristeko ere nahikoa lan badutelako, izan aire bidez, itxasoz, erabat sitiatuta dutelako Gaza ingurua, eta oro har komunitate palestinarraren egoera muturrekoa honezkero gaindituta, marka guztiak hausita, baina muturrekoa izaten segitzen duelako. Tira, gonbite hementxe duzue, Anek berak ondo azaldu digun bezalaxe, ondo baderitzozu gaur Matrixekin emango dugu amaiera tarte honi, baina lastar ere berriz ere geuren nahi zintuzkegu gane, eskerrik asko. Zeuei, gero arte. Free your mind. Donostiako egungo hiri eredua gutxiengo baten onurara bideratuta dago. Gehiengoaren bizi baldintzak baztertuta geratzen diren sektore pribilegiatuenen mesedetan. Espekulazio, turismo eta luxuzko negozioen aldeko udal gobernuaren erabakiak bata bestearen atzetik hartzen dira. Hiria turistifikazio prozesu basatian sartu, etxe bizitza larrialdea areagotu, bizilagunak auzotatik kanporatu, ondare arkitektonikoa eta naturala suntsitu, berdeguneak murriztu, merkataritza txikia galdu eta hiriko sare soziokulturalari eragiten dio bitartean.
Cuando quieras. Eta bai, unkigarria izan da ezta. Badakizue, geure tarte honetan albistak bestera batera kontatzera gatozkizuela eta uniainen agur honek hazen olako aitormena egin dion Euskal Jendarteari, esker honeko, atletiken izandako ibilbidea, ez dela, ez edo nolakoa, tira, era batera edo bestera, sare sozialetan ere atletik trending topic da oraindik ere, eta ikusten da Gabarrari etekina ateratzen segitzeko asmoa dutela, eta Euskal Kutsuarekin akaso eskertzeko ere bada, hitzartzea gaztelania zein arren, alako ukitua, Euskal ukitua eman nahi diolako atletikek berak, bere irudi korporatiboari lotuta, ikusi besterik ez duzue? Aitortzen dut izan zarela ene bizitzaren onena. Eta onkidura honetan, tira, Muniainek ikusten duzu ertzainaken abestia, halako ukitu poetikoa eta aitortza. Baina orain, Maitia, lehen baino lehen, aska gaitezan. Alaxe, ez dugu gaztuko baina, Gabarraren etorrera, ene bada zenbat kontu izan ditugun Euskal Kirolak utzi dizkigunak azken garaiotan, nahiz eta akaso gizonezko ukitu gehiegi izan, hazen olako aukera polita izan zuten, Gabarrari gabe geratu ziren emakume jokalariak akaso udaletxeko balkoi horretan ere ederki asko sartu zitezkeen. Con el número 3! El auténtico teniente, mi guardaespaldas personal, lo mismo te hace una diagonal que te hace una llave de judo. ¡Dani! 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 Ni Fermin Muguruza naiz, saltantia, kirolua, liderra, ikonua, solidaioa, eta arranako! Zurde, madarikatua, ez duzu inoiz ezer ulertuko! Bueno, ni musikan aspaldi hasi nintzen. Anaia Zerrena etxian hasi zen peinazoa ematen akordeoiarekin. Eta orduan nik anaia gazteana konbentzitu, eta porratu sortu genuen. ¡Nicaragua! ¡Sandinista! Orduan zehar bideiatzen nengoela konturatu nintzen badaudela herrialde asko kantu bat merezi dutenak. Adibidez, Reykjavik, edo Trinidad y Tobago, Washington, Kazajistan, Paraguay, Kurdikistan, Rusia, Jamaika eta... Ni liante bat naiz. Gauzak nahaztea gustatzen zait. Eta harronago! Goizian esatu eta pentsatzen dut, bueno, gaur liatuko dut. Musika estiloak. Eta de repente, triki ska, heavy punky, fandango, charanga, chalaparta, fadosado, samba trikitrisha, blues trikitrisha, verbena blues, triki charanga, esnia eta kolakau. Barkatu. Kolakau ez. Kakao solidarioa. Solidario. Ez Sri Lanka sandinista! Diskoak ateratzea asko gustatzen zait. Baina nire espezialitatea benetan da diskoen izenak asmatzea. Eta orain nire errezeta erakutsiko ditut. Ikusi. Bolonetan euskal hitza sartu ditut. Eta beste bolonetan herrialde eta hirien izenak. Orduan bukaeran sound system jarriko diogu eta kriston izena atako dugu. Bai? Ikusi. Edalontzia. Panama. Edalontzia, Panama! Sound system! Beste bat. Borrokatu. Karkastillo. Borrokatu, Karkastillo, sound system, tío! Ja! Beste bat. Borrokatu. Karkastillo. Berriro ez, tío. Bueno, berdin ateratzen bada, orduan egiten dugu beste gauz bat. Jartzen diogu, DAF edo Revolution, eta orduan ja betetzen dugu dena. Geratuko ditzake, Karkastillo, DAF, Revolution, sound system, borrokatu. Karkastillo egin der, la hostia. Karkastillo, Berlin.
Eta adi seinaleari ziur azken orduotan, atzo esate baterako isa plataforma sozialean denetik irakurri genuen batzuk pozarren, sarrera eskuratua zutelako, haserre bizian beste batzuk triste, beste hainbat sarri, saka eta saka asko eskutsi geratu zirelako, abenduaren 20ko kontzertu horri begira, baina argi, ze Fermin Muguruzak bigarren kontzertu bat eskainiko du, ez hirugarrenik. Se lo quiero dedicar a un compañero que también está siendo víctima de un ataque que se llama Fermín Muguruza. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. ¡Viva tú! Para nuestro único periódico en euskera y para su director, Marcelo Tamendi, que está aquí con nosotros. Nola zaten da Black euskaraz When we Black is better Black is better Eta alaxe, azenolako saltza izan den sarreren auziarekin Ferminek berak penatuta barkamenaren nolabaite eskatu du, badakizue 70.000 sarbide batera sistema informatiko bat blokeatzeko modu bat izaten da, tartean 8.000 sarrera zeudenean, atzo egin izkizuen kalkuluak eta takatakatiki izugarrizko naste borrastea. Donola ere, 8.000 lagunek beteko dute lehen kontzertuari abenduaren 20an, baina izango da bigarren bat, eta hori bihar goizeko 10etan salgai izango den salmenta horretan izango da eskuragarri, beraz argi, oraindik ere sarrera horren bila segitzen duzuenok baduzuelako aukera bihar goizeko 10etan hasita. Eta gainerakoi, Santo Tomas egun ere izango duzuela, akaso 4 hamarkadatako diskografia horrek ere ematen du aukera, lagun artean elkartzeko eta gauzak beste era batera ospatzeko baita ere, beraz, ez gaitezen zapustu eta bertaratuko zaretenei honein ondo pasa ezazuela eta gainerakoi gora herria. Zertako enpresa eman azazu minutu bat zertako itxura zalatzen aizira ez zitela beldurtuta zauriunat Hei, nora zoaz orain begira nora diren gure bazterrak egipuskak faltari todo almartean zertatzen entzu Eko, baute, zirea Ez duzu ikusten horrela Izan ere badakizue, Ferminen 4 hamarkadako ibilbide hori, ez da ez euskal musikaren, euskal rockaren ibilbide horretan izen bakarra, eta zenbat oroitzeko adinako izen abizenak, baita ez izenak ere, Eldrogas edota Enrique Villarreal ezagutuko duzu ez da, orain gutxi Txanteran bertan bere auzoan ikusi dugulako urtero bezalaxe, ez die utxik egin bertako bizilagunei eta kontzertu intimo eta gertuko
publiko hori eman die barrikadako buru izandako Iruñako musikari ezagunak. Tira, oraingo honetan super bilduma batekin dator Real Drogas eta aizue, aitzakerik ez zaizue falta. Irudiotan ikusten duzuen Iruñeko Navarra Arenako kontzertu ikaragarri horretako irudiak bakarrik ez, urte guztiotako baita eskuz idatzitako oharrak, argazkiak eta bizipen ugari. Ziurre jarraitzaile sutsu zaretenok eskuratzeko desiatzen izango zaretela eta besteok berriz memoria berreskuratzeko, freskatzeko eta zuzeneko musika honetaz gozatzeko. Honekin agur esango ditzugu, baina badakizue bihar hemen izango dituzuela, kolpez kolpe, antenatik utzik egin gabe, ez utzik egin zuek eta badakizue informazio zerbitzu zuzena, gertukoa, ezoikoa akaso eta azido ukituarekin, baina fidagarria noski baietz, mila esker horreztalen izategatik beste egin. Las botas negras sin limpiar, y yo sin ganas el reloj.